Diotenez, Gabonetan, ikazkin misteriotsu bat basotik irteten omen da, haurtxoei opariak banatzeko. Personaia bitxi eta harrigarri hau etxe guztietara heltzen da, baita ezkutuenera ere. Gutxik dakite zein den, eta inorkez non bizi den. Aspaldian eskenuen honen negulatzi pasa. Elurra mara, ibaia ere izoztuta dago. Hantxe ezagutu nuen urte hartan bezalaxe. Negua etorri aurretik hasi zen guztia. Udazkenean, herria bere seme kutxunen ari harrera egiteko prestatzen ari zela. Munduan zehar ibili ostean, zientifiko jakintzu hura herrira bueltan zetorren. Antiakoak erositzak! Mire, ez zidor madarikatu, hau! Aita, zezan dauri! Jainko maitea basurdeak! Kontu zaitatxo! Egon lasai, Mari! Baina zidi montre da hori! Ni barkatu, Jonas! Bejondaizula, itxuan ia tiro egin dizut eta urrenguan kontu handiago zibili gero! Haze kotxea! Azkar ibiltzen alda! Azkar, mundu zibilizatuan bai, ea lagun diguzu! Guardabarrosa erdi askatuta dago! Bai xelebrea! Ze, autoa apurtu nahi aldidazu? Ez, baina zamaio itxita errazagoa litzateke. Ez okurritu ukitzea ere! Baina... Ez oso balio handikoa da! Ba, orduan jauna, aia kuidau. Geldi hortxe! Hemen ez da inor mugituko autoa lokatzetik atera arte! Txatzen badugu... Bai, noski! Iop! Eman! Mira, ez da itorren mozgarria iruditzen, mutiko. Por cierto, ni Don Fernando Saraitzukoa naiz, jaioterrira datorren zientifikoa. Eta hau, nire alaba, Mari. Kaixo? Esandakoak gu bagoaz. Kontxo, alkateak bihar etortzekoa zela esan zuen, ba? Ai, herriko eskorrek badute bai ukitu primitibo berezia. Hori du zarata atera beharra hantxe. Barkatu aitona, ez zinen balo egongo. Zu iritsi arte bai, eta non dizatu zain berando. Zara ikasten aritu naiz aitona. Bai, seguru. Benetan, eskolan geratu naiz ikasten, eta gero honako bidean oso kotxe dotorea ikusi dut. Tira, ez hasi nimasiatzen gero. Egia da, aitona. Zientifikoa zen, bihar etortzekoa zena. Kotxe horiek azkarrak direnez, bezperan heldu da. Ze itxura du, Ikusgarria da. Beltz-beltza eta gainera... Zientifikoak, hantxe, zientifikoak, ez kotxeak. Oiek polita bai, baina ez dute zertarako balio. Zientifikoek? Ez ba, hantxe, kotxeek, automobilek. Ba, Don Fernando oso genio biziko gizona da. Eta oso alaba polita du. Irrifarrere egin dit. Zergatik zatoz lokatzez, Blai? Kotxea ez aurrera ez atzera geratu zaie, eta lokatzetatik ateratzen lagundu diet. Esan dizut ba, traste horiek ez dute zertarako balio. Zer da hau baina, harimarik ez da irten guri harrera egitera, hau da hau eskertxarreko jendea, Mari. Lastima kotxeko adarra ez tabilen bestela, lotxagarria da gero, herri honek ikasiko du bain ni nor naizen, guazen, autoa ikuluan gordeko dugu.
Honezkero baduk lotara joateko ordua. Zer duk hori baina? Bainatu? Bihar ere bainatuko gaituk, zea? Ez ba, Tomas, sineskaitza dela dio. Beno, eta zer? Zer. Zer? Leioan argia dagoela esan diak, oi! Ez aldakizue isilik egoten, buñoso parea. Ikusten, Tomas, ez zinezkoa du. Arrazoia duk, bai, euria hasi duk. Demonio, argia zakok eta Benito, saraitzukoen etxean argia piztuta zakok. Kontxo, orain hartaren induan konturatu ba. Ez natu haiz. 30 urtean inorreztuk urbizi, alkateri hotxekin beharko zioako. Akaso laporrak izango ditu? Bai. Ze iruditzen zaik, Benito? Bat natorrek, deidi esan jogun agenteari lehen bailen. Agineko mina, igual ziok, guazemak alkataren gana horaintxe. Zein da bildeka orduotan. Nire loa eteteko arrazoia neurrikoa izatea espero dut bestelanik, Fakundo Lasak, gure herriko alkate txitgorenak ez dut onartuko. Itzaldirik orain ez, Fakundo, leioan argia zagoketa. Leioan argia dagoela, zer da hori, esaldi ezkutukoren bat, Saraitzutarren etxean argia dagoela. Ezin du arkirik egon, utxik dagota, ez da basutea izango, kerik ikusi alduzu. Oraindik ez, baina pentsatzen jarraitzen baduzu. Burua hasiko zaizukea darizula. Egon pixka batean goazen arira, zein solairutan ikusi duzu argia. Lehenengoan, Fakundo. Horixe, bigarrengoan. Azu, emesedez, lehenengoan, ala bigarrengoan. Orduotan ezkala solairu baten gora beran sesioan hasiko. Bagoaz ala ez. Ez da izango. Esan dizugu. Nortzu zarete zuek? Eten sua eta bota arma hori segituan. Ni Fakundo Lasa naiz alkate jauna. Errenditu zaitez, inguratuta zaude eta inguratuta. Zu altzara alkatea? Ez aldidazu paparrean daramadan aginte xingola ikusiala. Lapurrak zinetela uste nuen. Jaitxizazu eskopeta mesedez eta zure nortasuna azaldu iguzu. Zein demontrezara zu eta zertzabiltza etxe honetan. Saraitzuko Don Fernando nauzueba eta iraingarria deritzotzuek oraindik jabetu ez izana. Don Fernando, tere jauna izan ere, pijama jantzita ez duzu ba zientifiko planta handirik, Zientifikoa beti zientifiko pijama jantzita bada ere. Baina izu, zu ezaltzinen ba, bihar heltzekoa. Hau, marka gero, ongi etorrik eskaini ez eta gainera gau ez esnatu egin behar. Nik biharko prestatu dut ba, ongi etorri. Ni omenaiz gero batere enteratzen ez dena. Ez zaitez bakezkatu, ongi etorri berdu asko eskainiko dizuguta, hankasartze guztiek dute konponbide. Ze okurritu ote zaio orain honi? Pregoilariari deitu, eta herri guztia esnaraziko dut. Ordu erdi barru ondo iruditze altzaizu. Ez dakit pan, gaueko orduotan eta bizilagun guztiak honezkero lotan direla. Oiek aitzakiak baino ez dira, zu jantzi zaitez eta guk arrera egingo dizugu. Egingo diogula? Arrera, ongi etorria. Etirok hartu gaituta. Garbi gera dadila ideia berari otu zaiola zuek biok lekuko. Zer? Ez tarritzeko hemendik aldegin izan atenak burutik jota daude. Zer gertatzen da horbean? Aitona, begiratze iskanbila dagoen herrian. Kontxo, Don Fernandoren ongietorria izango da. 30 urte badira, herria utzi eta irira joan zela. Eta orain zientifiko bihurtuta itzuli da. Alaba ere ekarri duela esan duzu, ezta? Emaztearen heriotzak saminduta edukiko du oraindik gizona. Marik ere ez aldu amari. Don Francisco medikuak esan zidan gaitza arraroietako batek eraman zuela bere ama. Mari gaixoa, zepena. Kera, aita behintzat bizi du. Tanik berriz zuzaitut, Aitona. Bai, hoixe. Eta hemen nik agintzen dudanez, segi oera, bihar goizde iki behar baituzu errepartoa egiteko. Herriko guztilagun maiteok, biziki estimatzen dizuet zuen alkate honen deiari erantzun izana eskerrik asko. Zuzo azkale kantoiraino eta nik deitutakoan etorri, nik deitutakoan. Hemen gaude eta nola aldegingo dut pat berriro sartzeko. Ongi etorri eta juz egin behar da. Txoro petralau. Biharko espero genuena den, eta gaur heldu zaigu. Zientifikoen ateraldi xelebre horietako bat noski, holako xeak baitira. Hau jota zako. Hemen txedugu Don Fernando Dugarri eta Saraitzukoa.
Alkatea, hobe alderantzai, esaterakoan iruditu zaipai, saraitzu eta dugarrikoa. Eskerrik asko, zinez unkituta nagoena honetako ekitaldietara ohituta egon arren. Urte askoan kanpoan ibili ostean itzuli naiz eta helburuan batekin itzuli gainera. Hori da hori, horrek oroitarri bat merezidu eta baita guk egin ere. Zer da? Izan ere, zure umetako argazki bat baino ezkenuen eta horrela egin Ongi etorri, Francisco Burgana izerriko sendagilea. Ez duzu meritu makala? Eta hau nire semea da, Martin. Ongi etorri, don Fernando, niretzat ore handia da. Bai, mutiko orean eurea da. Gabon, ni Martin naiz, medikuaren semea, bihar etorriko altzara eskolara. Baietz uste dut, aitakala esan dit behintzat. Andereñoari ondoan jartzeko esango diot, hala, eguna eramangarriago egingo zaizu, ikusiko duzu, nirekin primera pasako duzu. Ikusten aitatxo, onkitu eginda. Txalo bat don Fernandorentzat, gure herrikide ospetsuarentzat. Lo hartuko duela denak esnatuta gero. Eta ze, san oroitarri honeta zitzik ere ez dut. Lehen esaten ari nintzaizuenez, zuen bizimodua goitik bera aldatuko dituen zerbait egitera itzuli naiz zerrira. Nire neuk burututako asmakizuna da, eta neuk jaio nintzen herriari eskaintzea pentsatu dut. Bihar ongi baderitzozue atseginez azalduko dizuet guztia. Ordurarte gabon guztioi! Itzingabe nago, bat ere itzingabe! Itzingabe egoteko ez zara oso isilik egoten. Areto bat beharko dut egitasmoa herritarrei azaltzeko. Presaka bazabiltza tabernarekin beharko dugu. Itxaroterik baduzu, Facundo Lasa alkatearen herriko itzaldiaretoan egin izango dugu. Itxaron diozu, noiz arte? Pare bat urte edo, ezkara egiten hasi oraindik eta... Bihar goizeko 10 tabernan orduan. Jauzikanoa, pozik narama, ego haizeak. Egunon! Egunon, Aie? Antxoni, non dabil gaur jendea? Oraindiko ean, bart oso berandu erretiratu ginen, don Fernando zientifikoaren ongietorria zelata. Eta zu ere nora zoaz maleta hartuta, herritik alde egin behar duzu? Ez, seme ez, nora joango naiz ba, ni urteokin. Alkateak don Fernandoren zerbitzari izateko eskatu du. Itxura batean gauza asko egiteko intentzioarekin omen dator. Etxekoak ordea besteek egitea nahiago. Gainera oso alaba polita duela esan didate. Osasunez haun xamarra, baina oso polita. Bai, oso neska polita da. Alproja hartu zaskia zoaz ogia partitzera. Eta ezin hori utziko brantzak biharko. Eta goraintziak aitona. Bai, emango dizkiot. Inoiz ezer izan ez duenak, ezer ere ez du galtzean. Aurrera, aurrera egiten dut beti, ez dut lekurik tristuraren zat. Ate guziak baitaude zabalik, baikor garen ontzat. Ikusten, Mari, ezin ditut une batez bakarrik utzi. Egunon, neskatila hau zuen ikaskide berria izango da. Aurrez aipatu dizuedan Saraitzuko jaunaren alaba da eta Mari du izena. Gaurko zexeria, mentxe. Anjeren eserlekuan, beti bezala berandu baitator. Kaixo, Mari, polita, gogoratzen hauzu, Martin naiz medikuaren semea eta eskolako lehena naiz gainera. Egunon, Andereño. Ara, egunen batean arratsaldeon esan beharko diguzu martxa honetan. Mari, hause da, Anje. Ezagutzen dugu, elkar. Gelako baboa da hau. Tira, Anje, eser zaitez, mesedez. Behingoz gaurko ikasaiarekin hasi behar duguta. Benetan ezagutzen altzaitu. Bai. Eta nondik pa? Ba, oso historio luzea da. Kostuko ditut historioak. Bai, konturatu naiz, bai.
Bizilagun maitean berriro elkartu garen ez ostera aurkeztu nahi dizuet Don Fernando Saraitzukoa. Mil esker alkate jauna, baina astean behin aurkeztuta nahikoa izango da. Ederki ba, has gaitezen azalpenarekin. Hauxe da nire asmakizuna, turbina du izena eta uraren indarra energia elektriko bihurtzen du. Ikusgarria. Zer dela esan du, Benito? Turbina bat. Jakina, turbina bat. Eta zertarako balio du? Turbina honek ibaiko jauziek duten indarra energia elektriko bihurtuko du. Eta gero, elektrarietan zehar, herriko etxe guztietara helduko da. Arazo txiki bat badago ordea. Ibaiaren gaiberako malda ez da guk beharrainakoa, beraz, ibaia zabaldu eta ibai bide berri bat eraiki beharko dio. Zer esan egizu horrekin? Ibaiaren ertzak urak hartu beharko ditu goialdean. Baina zer diozu, handaudeta. Lorerik ederrenak, erlauntzak eta erle gehienak ere. Erlezi stream batzuen gatiko nelako aukerari ies egiten utzi behar aldio zuen. Bai, Don Fernando, baina izan ere ez dia oso sendagarri mesedegarria da, eta ez dakipanek. Eta haren ordainetan eskuratuko ditugun erosotasun eta bantailak. Nazioko alkate guztiak zure inbiriatan izango dira, egunkari guztietan aterako zara, zentrale hidroelektrikoa egitea nola bururatu zitzaizun azalduz, oso mesedegarria izango da. Behar bada Don Fernando arrazoi izango du, zentral elektrikoarekin aran guztia guri begira izango da. Aran guztia baino ez? Arana esan aldot, baita baiara osoa ere. Baiara handiozu? Eskualdea, nazioa, mundu guztian gure inbiriatan argi dago beraz noiz hasiko gara. Haze alkatea daukagun. Bai, hori dagoeneko kaskoa bero-bero eginan zago. Barkaidazu, Don Fernando jauna, baina gauza bat ez dut oraindik ongi ulertu. Eta gainerako herritarrek ere garbi ez dutela iruditzen zai. Ongi esan duzu bai, Don Fernando naiz ni, eta zu berriz? Oroimen eskaza duzu nonbait, ikaskina naiz, eta bada ulertzen ez dudan zerbait. Zer ez duzu ba ulertzen? Ba zergatik aldatu behar dugun ibaiaren ibilbidea, gu guztiok baino askoz lehenagotik handako. Aurrera penagatik, gau ezargia eta neguan berotasuna izatearen truke. Aurrera pena diozu? Lehen ere etorri ziren basozainaiek arbolak mostera, eta ark eragindako uholdeak herria txiki eginda utzi zuen. Basozain kaskailu batzu nire moduko zientifikoarekin alderatzea ere. Haiek eta zuk ez duzuen natura errespetatzen. Barkaiguzu aitona, baina jarraitu beharrean gaude, ipuinoiek hilobentzat gordeitzazu. Jakizu ba, nire hiloba guraso biak galdu zituela uholde hartan. 52. Eta orain zu, Anje, egizu ariketa hau. Nik? Anje zeu zara oraindik, ez da ala? Bai, andereño. Isilik! Ipini ezu pardela ardiai. Martin, nahikoa da! Zure asmakizun horrek zorigaitza baino ez digu ekarriko. Tira, zorigaitza ez noski ez da, Don Fernando. Ulertzekoa da ikaskina berogailu elektrikoen kontra egotea. Ez dugu zertan egurrik moztu beharko, ez da ikatzik erosi beharko ere. Sekula santan, honena lanean hastea izango da, ala negurako berogailu elektriko berriak prest izango dituzuen. Anje, mesedez, etzazu aldegin, etzaiezu jaramonik egin. Beste batzuetan zuk ere barre egin ohi duzu honelakoetan. Bai, ba oraingoan ez dit bat ere graziarik egin. Anje, begiratu ondo, ea poltsikoetan kakarrasto gehiago ote duzun. Aitona? Aitona! Baina ze egiten duzu zu kalean orduotan. Eskolan egon beharko zenuke ez da? Bai, baina esaidazu Aitona, zerbait gertatzen aldaba. Oraingoz ez, Anje, baina zientifiko hori oso handiputza da. Eta ez du natura errespetatzen. Bolada txarra da torkigula iruditzen zai. Eta zu berriz, itzul zaitez eskolara. Jope. Kezkatuta zaude Aitona. Bai ba, Don Fernandoren asmakizunaren kontra, neure interes propioagatik nagoela uste dute denek. Ikazkina naizelako. Gaur arratsaldean zentrale hidroelektriko santu hori zebilten denek ahoan. Geure baliabideekin bizi izanaz, harro egon naiz ni beti.
Ikatza egin izan dut denok bero egoteko eta sekula ezer zuntzitu beharrik gabe. Aitona! Eta txondorra? Zergatik ez dugu aurten txondorrik egiten? Ai, Anje, ez duzu zuk maltzurkeriari. Aurten bi urtetik ez dugu txondorrik egin. Eta orduan, esan nondik ateratzen dugu nik egunero herrira jaisten dudan ikatza. Ba, orain binegu egin genuen txondorretik, ikatzapur bat soberan badugulako. Aitona, goazen, ideia bat etorri zait. Txondor bat egingo dugu. Aurten bai, gu ikazkinok oraindik ere baliagarri garela erakutsiko diegu denei. Anje, ara niz hartuta nago. Zu ez, nitaz ari naiz, Aitona. Erakutsi da zu txondorra nola egiten den. Oso lan gogorra da ordea, Anje. Zu orain mutilko eskorra zara, enborrak arriatzeko. Gainera txondorrak oso arriskutsua tira, kontu handiz ibili behar da. Ta ibiliko naiz, Aitona mesedez txondorra altxatu behar dugu. Aiton zarra animatu nahian, ala? Nire gatik ari naiz. Agak bakanago kokatu behar dira. Nahitan ez ureztatu behar alda, hainbesteko sailak. Ez duzu bat pentsatuko lur sailak kapritxoz ondatu behar ditudanik, ez da? Zuk esan zenuen ez? Badakit nik zer esan nuen eta orain lanean jarraitu nahiko luke. Hori da genioa? Horrek beste izen badu, edukazio eskasa. Baiara guztiko herriak eraikuntza honen inbiriatan egongo dira. Hala espero dut, gaztetxo. Ez dago eskubide. Zergatik joan daiteke Martin Aragora, ta gaineroko oke. Zuritzaile eta pelota hutsa delako. Inbidia diozu, izan ere berak zentrala nola eraikitzen duten ikusteko aukera baitu. Inbidia nik zikoitzorri. Aitona, horra zabiltza. Etorri hau ikustera. Hau guztia behar aldugu. Behin dena, eta lana ugari gainera. Ederki, Anje, aurrena oinarria osatuko duten zutabeak ipini behar ditugu, etxearen egitura baliz bezalazi. Sendoa ezpada azkarrago edo beranduago erori egingo baita. Gero zuti jarritako enborrekin estaliko dugu mendi baten itxura hartuz. Eta ben guztia osto eta lurrarekin estalitakoan txondorra listo dago. Kaixo, ikazkinak, zer da horko hori? Zuri etzaizu batera xola. Anje, mesedez, lanerako tresna tira. Guzti horiekin egiten da, zuk etxeko txeminian daukazun ikatza. Oiek aspaldiko kontuak dira. Orain zentrala egonda ikatza egin behar alduzue. Bai ba, eta nahi baduzu segikorrika denei kontatzera zuk besterik egiten ez dakizuta. Angoian lanean hasi dira dagoeneko. Herritar guztiak bertaraino joaten ari dira ikustera. Eta gian zuk ere ikusi nahiko zenuela. Ez dut denborarik alferri galduko ura nola azten den ikusten, Martin. Iloba eta biok askoz gauza garrantzitsuagoak ditugu orain esku artean. Ez zara ba honetaz arituko. Ba, hain zuzen, honetaz ari nintzen. Eta orain barka iguzu, baina egur bila joan behar dugu. Ikusten, urak turbina mugiaraziko du eta horrela sortuko da, gero elektrarien bidez etxik guztietara eramango dugun korronte elektrikoa. Kontu zibili gero, aioiek ukiztea oso arriskutsua baita. Deskargak eman ditzake, ez kezkatu ordea pasako zizuta. Don Fernando, aizu, ikazkinaren etxolatik nator. Txondor bat egiteko asmoa dute, basora joan dira oraintxe egur bila. Txondor bat? Denbora alferri galtzeko gogoa badute gero? Ederki, Martin, segi erne, urrun helduko zarata! Ez du benetan alde egingo. Eta nola funtzionatzen du traste horre? Zerbait lagia gertatzen da, alkatea dardarka dago. Ez kezkatu, gizajoa unkituta egongo da. Bai, txondor ederra, Aitona. Txikia da, baina itxura polita du, bai. Zera baldakizu, bihar Don Fernandok eskolara etorri behar du. Akaso zue guztiok urtegian lanean ipintzeko? Zentralari buruz hitz egitera omen dator. Zaude lasai ordea, Urte bete beharko luke nik omentzitzeko. Eta ez da orduan ere, Aitona. Eta Martinek marraztu duen hau, urare
Haren indarra elektrizitate bihurtuko duen urtegia da. Gero, elektrarien zehar garraiatuko da herriko etxeetara heltzeko. Hala, neguko gau hotz eta luzeetan beroa eta argia izango duzue. Bai, nik ere urtegi horri nahiko abeldur badiot, bai. Kaixo, Aitona, zer Izan modu? ere, ba. Epa, Anje, etorri ona. Zera aurkeztuko dizut. Beno, Basoko laguntzar bat naiz eta zure txondor berria ikustera etorri naiz. Ta nola jakin duzu egiten ari ginela? Ba, egia esan, zera, Ba, txoritxo batek esan zidan. Martin, seguru, hitzontzi horri esango dizkiot nik esan beharrekoak. Martin, bai, horixe. Eta orain mundu guztiak jakingo du. Beno, ez da horren besterako seme. Tira, utzi egingo zaituztet lana franko duzu eta. Hala, bai kriseilu polita. Aspaldikoa da gainera, mendian gaua oso iluna izaten da, eta inor mendian galtzen denean, kriseiluaren argitasunak nire etxolarako bidea erakusten dio. Eta beti piztuta egote alda. Bai, hoixe, beti egoten da piztuta. Itzul zaitez aurki basoko laguna. Ikusiko duzu, txondor bikaina egingo dugu. Seguru. Ia, ni banoa, negurako prestaketak egiten hasi behar dut. Ate joka datoreta negua. Zein da bizar zuriko gizon zintzo hori? Berak esan dizuta, basoko nire laguntzar bat, Anje. Ta zergatik ez didazu sekula berari buruz ezer esan? Ara, zuk ere ez didazu inoizaren galderarik egin. Nola galdetuko nizun, ba ezagutzen espanuen. Ez aldizut inoiz kontatu ikaskina dela. Ba, txondorrarekin laguna altzigun. Tira, hasta zu hori eta kontatu zer modu zientifikoarekin. Ba, gaur goizean etorri da eskolara. Eta? Turbina nola dabilen azaldu digu. Asmakizuna gure mesederako dela. Oso harro egon beharko genukeela. Ja. Eta zentralaren aurka kaskarinak baino ez daudela esan du. Kontxo, kaskarina bakarrik, eta zuek ze erantzun diozue. Ba, egia esan, ezerrez. Inorkeztu ezertxore esan, Aitona. Ezerrez, isili geratu zarete? Eta zer egingo nuen banik? Jakina txalo egitea baino ez zaizu falta izan. Zuek ere helduak bezalaxe. Aitona, ideia bat bururatu zait. Zergatik ez zara zu eskolara etortzen txondorrari buruz hitz egitera. Zer? Zu ez zaude burutik zano. Ni naiz irakaslea, ikasketarik ere ez dut. Nik lanean baino ez dakit, lanean. Txikitatik ez dut besterik egin. Aitona, entzun, inork ez dakizuk baino gehiago arbola eta txondorrei buruz. Ez, Anje, tabernako kontu bera errepikatuko litzateke. Aurrek ere, bere interesak defendatzen dabilen Aitona ikusiko lukete. Baita zera ere, zure azalpenak ezagututa, baso eta ibaiak begirunez erabiltzeko gogo bizizatera baiet. Ez dakit pa, Anje, andereño ados badago? Hoixe baiet, Aitona. Alaxe ezagutu nuen Anje, bere txondorrarekin txoratuta. Ibaiko lanak ordea oso azkar zijoazen, eta berak ezin jakin zer zetorkio. Beste kontu batzu zebiltzan buruan, irabiraka. Anje, zorionak, behingoz eskolara gara izeldu zara. Aizu ikazkin ez hasi Mariren bila, gaur ez da etorriko. Zuk zeote dakizu. Bazuk baino gehiago, aita herriko medikua etxera joan zaio bisitan. Oian baitago oso gaixo. Mesedez, aurrak, gaur Anjeren Aitonak ikatza egiteko txondorra nola egiten den azalduko digu. Alaxe da, nire Aitona aurkeztuko dizuet, ikazkina da. Ba, oinarriko zutabeak gero enborrez inguratzen dira erabat. Aha, beraz basoa erabat txikituko duzu ez da? Guk ez dugu arbolarik mozten ikatza egiteko. Behealdeko adarrapaino ez ditugu behar izaten. Eta gero zer egiten duzue? Ba, ondoren osto lur eta buztinaz ondo estali. Ta ikatza hortik ateratzen da? Bai, horixe barruan sua piztu behar da, eta enborrak egozia ala ikatza sortzen da. Ba, zentrala asko zandiagoa da ordea. Txondor batek herri guztiaren zataina ikatzen mal dezake. Herri guztiaren zat? Bai, orain arte bezalaxe. Bai, Anje, nik gerozta okerrago ikusten dut. Kaixo, Aitona, tira, ni banoa zer egin ugari dut eta... Zer duzu seme? Ezerrez. Horren gaizki aritu aldaz. Ez, bai zera, oso dotore jardun duzu. Orduan, zergatik zaude horren goibel. Ba, tristura eman dit Mari bertan ez egoteak. Hori alda. Tira, goazen etxera.
Eta zergatik ez daba etorri Mari? Antxonik dioenez, amaren gaixotasun berbera omen du Marik ere. Oinez ibiltzean nekatzen den esan aldizu? Izkilarak igotzeko laguntza behar omen du? Gaxoari begietan pinportarik aterez bazaio zikire. Begiei buruz ez dite zertxo ere esan. Oso garantzitsua da begietan pinporta horiek dituen jakitea. Demontre, ekaitza gain gainean dugu. Eskerrak alere, etxetik hurbil gauden. Antxe! Nora zoa! Antxoni! Antxoni! Mari etxean da? Jakina ba, ze galdera. Ireki atea, mesede. Hanje, ondotxo dakizu Don Fernando ze tenorekoa den. Garrantzitsua da, baina... Konpromezu larrian ipiniko nauzu. Mesedez, Antxoni. Tira, minutu bat eta kitxo, Mil esker, Antxoni. Mari, zera etorri naiz, alegia beno, ze modu zauden jakin nahi nuen. Un xamar nago, baina pasako zait, sendakileak esan ditatxe den hartzeko eta ala, ze putzua. Meko zuen. Nik pentsatu dut, eskolara etortzerik ez duzunez laguntza beharko duzula eta erakutsi begiak. Ondo zabaldu eta begiratu. Garai ederrean zatoz ikazkina laguntzeko ni naiz nahikoa eta proposena. Mari, zure aitak jaikita zabiltzala jakiten badu. Nolatan dago hori hemen zurekin? Tira, Anje, gelako lehena denez laguntzeko egokiena bere izango dela uste du aitak. Horrexegatik dago hemen nirekin. Ez zaitez tuntuna izan, horrek ze lagunduko zaitu ba. Mari, mesedez. Ez zaitez aserretu, Anje, Mari nekatuta dago, gaixoa. Aitonak esan bezala begietan pinporta beltzak ditu. Hori ona ala txarra ote da. Auskalo, nik ez dakit, oiek zure aitonaren kontuak dira. Nik uste dut, Martinen aurpegia ikusteak jarri duela ondo ezik. Don Fernando, sartzen utzi zaitu dala jakiten badu, zutan jarriko da. Ate ustela! Irten zaitez hortik, aguro, zoaz lehenailen. Orain zer egiten duzun ikazkina. Ze putzu da! Baina, ze demontre zabiltzazu nire etxean! Ara, ni etorri nahi jauna. Zertarako! Ez da izango nire alaba ikusteko! Nire alabak zabaldu aldizu gure etxeko atea! Alaba izan alda! Ez hori xe, jauna. Orduan Antxoni izango zen horrek aitu behar dizkit! Ez, izan ere, ara, Don Fernando, nik zurekin hitz egin nahi nuen zera, zentralari buruz. Hoixe, zentral hidroelektrikoaz, eta Aitona eta biok egiten ari garen txondorrari buruz hitz egin nahi. Bai, Aitona egoskorra tokatu zeizu gero, baldaki berakona etorri zarenik. Ez. Orain konturatzen naiz, demonioa, orain badakit bai zertera etorri zaren. Baldakizu. Nola ez ote naiz lehen jabetu? Txondor horretan narratz egin arte etzara konturatu, zuk benetan gure zentrale hidroelektrikoan lan egin nahi duzunaz. Lasai mutiko, ulertzekoa da, ez duzu nahi zure Aitona konen berri izaterik. Ez zaitez kezkatu bihar bertan hasiko zara, eta ez hasi orain eskerrak ematen. Demontre, ikusi bezain pronto alguazilari deitu eta salaketa ipintzeko puntxuan egon naiz. Eta orain zer, zentraleko lanean hasteko prest. Tira, gabon gazte! Ederra egin dut oraintxe. Jek eskatzen hasia nintzen, ordu honezkero. Mari ikustera joan zara, ezta? Bai, Aitona, oso ahul dago. Nolatan zenekien? Ea, esaidazu, begiek ikusi aldizkiozu? Bai, noski, Aitona. Eta pinportarik baduen ikusterik izan duzu? Begiak puntu beltzez josita dauzka, hori seinale txarra alda. Ona ez behintzat. Baina badut beste gauza bate. Pinporta gehiago ere baldu. Ez, pinportarik ez, baina bapatean Don Fernando agertu da. Ez idazu bizon horren izenik ere aipatu mesedez. Aitona, oso oker jokatu dut ordea, oso Zato oker. zona. Oker kuanto, Anje, oker. Ez okurritu gero, ez ere zangabe berriro aldegin, eta gau ez blai egin da itzultu. Aitona, entzun, Don Fernando! Gaurkoz nahikoa da, Anje. Zutondoan lehortu, eta segi lotara, bihar egun latza izango data. Ikusten? Eskuzkoa gau mugitzea nahikoa izango da urak aitaren batean zela jauek itotzeko. Dena prest dago da, alkate jauna.
Egunon, zure etxetik nator, Don Fernando. Eta zer moduz dagoene alaba? Zure alaba gero eta okerragotako. Zure emaztezenaren gaixotasuna ote duen. Hori zinezkoa da, nire alaban eskatila osasuntsua da, beste zerbait izango da. Entzuidazu, Don Fernando. Hemen gure herrian ezingo dugu zure alaba sendatu. Nahikoa da, zure gaitasun ez da azaldu nahian altzabiltza. Horrekin eskatila, espezialista batengana eramango baduzu, bai. Iritik orain alde egiten badut, nire egitasmo guztia gelditu beharko dut. Erretolika hoiek utzi eta egizuta zeure lana, doktore! Baina, zure alaba zari garata. Ez, zure gabezie ezari gara zure gaitasun ezaz! Ez zidatzu esan zentrala kortarainoko presa duenik. Presa? 15 urte borrokan ene asmakizuna gauzatu alizateko, eta orain arrakasta eskura dudanean, dendera utzi eta porrot egitean nahi alduzu! Ez da pentsatu ere! Zer, Anje? Marikin bueltaka? Bai, Aitona, geroz eta okerrago dagoela dio andereñoa. Entzuidazu, Anje. Agian egongo da Mariri laguntzeko modu bat. Basoko lagunak eta biok bakarrik ezagutzen ditugun uretako landare batzuk badira. Landare hoiekin akaso sendatuko dela ustetugu. Hori bai, azkar ibili behar dugu. Bestela zukarra asko areagotuko zaio eta. Eta esan, non topa ditzaket? Uretako landare hoietara heltzeko gaztea izan behar da, eta urpekari trebea gainera. Entzun arretaz, oso garantzitsua baita, Marik landare gorri hoiek horitu aurretik hartu beharko ditu, bestela sendatzeko ahalmen guztia galdu, eta ez diote bat ere mesederik egingo. Ni neu zaharregia naiz jada urpean murgiltzeko, zuk bai ordea lortuko zenuke. Ederki, tan non daude? Ibaia jarraituz mendian gora egin ezkero, zingira garden bat aurkituko duzu. Anje, zu berriro ere, badakizu ezin duzula Mari ikusi. Sendatzeran atoran joni, denbora gutxi geratzen zaio. Guk ezin dugu ba ezertxo ere egin Anje, izugarri sentitzen dut. Emaiozu hau, uretako belarrak dira, eta sukarra areagotu aurretik hartu behar ditu. Eta zuk nolatan dakizu Marik sukarra duenik? Aitonak esan dit, Mariren gaitza horrelakoa omen dela, eta uretako belarra hauek ekartzeko esan dit. Aitonak esan dizu belarra hauek emateko? Bai, eta kolorez aldatu aurretik gainera. Ai, ondo da, emaizkidazu. Baina Don Fernandori txintik ere ez esan gero, Ziur orduan uretako landareak ez zirela kolorez aldatu. Ez ba, Aitona, ontzian sartu nituenak bintzatez. Gainera oso pasadizo xelebrea gertatu zait. Zingiratik bueltan nentorrela, ibaian behera korrika eta presaka, arbola baten sustraiarekin estrapuzu egin, eta lurrera jauzi naiz ziplo. Eta algak erori altzaizkizu. Ez baina ia, ontziak ies egin dit, sekulako garaxia egin dut, eta bapatean ontz bat azaldu da. Atzaparekin ontzia airean hartu, eta belar gainean utzi du goxo-goxo. Ikaragarria izan da. Ontz zahar hori ez nadabil oraindik beraz. Hartzazu hori, Anje, gaur ongi merezia duzuta. Mari sendatuko dela uste duzu? Seguru, maitasun ekintzek dena sendatzen dute. Aitona! Agur! Gero arte, Aitona. Bai, eta lasai ibili, nik jarraituko dut txondorrarekin. Aitona, badut zuri esateko gauza garrantzitsu bat. Gero ere esango didazu, bestela berandu helduko zara eskolara. Agur, Anje! Ez, Aitona, entzuidazu! Baldarna, gero, entzazaz banaztu, Anje! Ondo da, agur, Aitona! Kaixo, egun on, Martin. Ze, gaur ezaltzoaz eskolara? Handik nator, aizu, txondorrak ikatzik emango duela uste alduzu. Bai, noski, ikusiko duzu. Ba, mantxo xamar dabil itxuraz, ezta? Jakina, hemen espaitabil zentralean aina jende lanean. Gainera, Anjerentzako lana ere bikoiztu eginda, aurrena zentralean eta gero txondorrean, ez da harritzeko eskolara joateko astirik gabe ibiltzea. Zer? Ez zidazu esan ezertxo ere etzenekienik. Nik pentsatzen nuen honezkero hilobak esango zizula zentralean lanean hasi dela. Benetan ari zara, seme? Aizu, nik ez dizute ezertxo ere esan, Hobe duzu berari zuzenean galdetzea. Nik kuadernoa ekartzera etorri naiz atzeratutako lanak egin ditzan, agur. Nola liteke, Anje zentralean?
Ikusten, ene alaba alai eta irripartzu esnatu da gaixotasuna etorri bezalaxe joan zaio. Harrigarria izan da benetan. Amak izandako miastenia berbera jota zegoela uste nuen. Mariren sendabideak ez du esplikaziorik miraria izan da. Makitio burua uste hori, eta orain prestagaitezen ikuskizun kilikagarri bat ikusteko. Nien naiz bat ere fidatzen. Ez zaitezte eskorrak izan guztia kontrolpean du. Alkate jauna, ez idazu hori esan ba, kakalarria jota nagota. Antxoni, ekarri alduzu botila aginduta bezala, mila eskerrik asko. Ta ekin diezaiogun irekiera ekitaldiari guztia prestago, Don Fernando, tori botila. Bizilagun maiteak, gaurko urratxanekin aurrera bidean murgilduko gara. Egun hon, Aitona. Egun hon, Antxoni. Ui, zerbait gertatu altzaizu. Goibel nago, hanje urtegian lanean ari da. Ez da zuk uste duzuna ordea, zaudela zain nik azalduko dizut. Azaldu, Antxoni, zer baina, oso argi dago. Nik bestela ustearren, nire hiloak bera konfiantza handiagoa du zientifiko horrengan, nigan baino. Entzuidazu harretaz, arratsale batean hanje etxera etorri zen Mariren begiak ikustera. Don Fernandok bertan harrapatu zuen eta zentralean lan egin nahi zuela pentsatu zuen. Lana eskaini zion eta hanjek onartu egin zuen guzalatu ez eta Mari salbatzearen. Zuri zergatik azaldu ez dizun ez dut ulertzen ordea. Hanje gaxoa, egunak daramatza zerbait kontatu nahian. Bere bilanoa. Zoaz bai, Aitona, zoaz aguro. Antxe ibiliko da elektrariak ipintzen. Mil esker, Antxoni. Ez horregatik. Aitona? Aitona! Aizu, Aitona! Hau ez da zuk uste duzuna, Antxonik azaldu dit, hau da egunotan behin eta berriz esan aizen idana, ez da? Hemendik aurrera kasu egingo dizut, Antxe! Baina zartabila Aitona hor! Urak eramango du! Azkar, Aitona, alde hortik! Aitona, Ikazkin madarikatu haunak irentzi du! Jakina daiteke zertzen ginen orbean gaur preciso! Berak itzekin urtegiak aurri begitzekoa ginenik! Ez, bakasu horretan errua zeurea da herritarrei behar bezala ez jakinarazteagatik zerbait edarako zara zu alkatea! Hanje, etzazu negarrik egin. Aitonak ez beste guztien zekiten urtegian noiz zabaldu behar zuten. Ez behar mingarria izan da, Hanje, ezin izan da ezertxo ere egin. Ez, Antxoni, ez, uretara jauzi egin behar nuen, Aitona salbatzeko. Orduan zu zeu ere hito egingo zinen, Hanje? Madarikatuak urtegi eta zentralea! Etzazu horretan gehiago pentsatu. Aitonak etzintuzke sufritzen ikusi nahi. Egia esan gizon bikaina zen. Munduko gizonik onena. Halaxe da bai, Hanje, gizonik onena. Begira, Hanje, elurra hasi du, ikusiko duzu. Gabonak laizter etorriko dira eta olentzerok seguru eskatutako opari guztiak ekarriko dizkigu. Aitonak eta biok elkarrekin idazten genion eskutitza olentzerori. Ziur nago aurten eskutitza idazten diozunean, olentzero sekula baino eskuzabalagoa izango dela zurekin. Benetan, Antxoni? Jakina, izan ere berak menditontorretik den dena. Urrek nara hamate, inora ere, eraman gabe, inora ere, eraman gabe. Negarra baretzen denean, ez dut itzala ikusiko, ez dut itzala ikusiko, sortzen duen argia baino, argiarizo, argiarizo, argiarizo. Kontxo, eskutiz bat. Gabonak urrun dira oraindik ba. Ea ba, ikatza eskatzen du. Sakukada ikatz? Anjerena izan behar. Nako zuen. Ez bira horik bota gero ikazkin. Izan ere txondorra erori egin baitzait eta Aitonaren laguntzarik gabe ez dakit nola altxatu. Eta zu ze moduz, Mari? Primeran zuri eta zure aitonari esker, Antxonik dena kontatu dit. Aizu eta izugarri sentitzen dut zure aitonarena. Zure bila ibili naiz, baina aspaldian herrira jaitsi etzaren ez ba.
Aizu, eta esaidazu nola funtzionatzen du honek? Benetan nahi alduzu azaltzea. Bai, noski, baina aurrena kontaidazu non topatu zenituen urpeko landaren miragarriaiek. Nahi baduzu guazen biok eta lekua erakutsiko dizut. Hementxe da, heldu gara. Zingira magikoa da, ez da? Bai, ura mugitzean baino ez da lakua benetan ikusten. Sekretu hau aitonak kontatu zidan niri. Lakuaren ondoan azten dira sendatu zaituzten algak. Ikusi nahi dituzu? Baina ondoan badaude ezingo ditugu hemendik ikusi. Ez, behera jaitsi behar. Guazen! Ia! Egin salto, Mari! Zerotu egin altzara, irten zaite zuretatik izoztu egingo zara. Ura epela dago. Mendiaren bihotz-bihotzetik irtetzen denez, goxo-goxoa da. Lasai, Mari, egin salto beldurrik gabe! Ederki aurrok, gaur mendi inguruko gauzak bilduko ditugu. Harriak, lorak, kostoak, gero ekarritakoaren arabera puntuak eta igoko dizuet. Erne, animaliak ez dira gauzak, bikoteka joango zarete. Esate baterako, Zumari joan zaitez. Nirekin etor daiteke, zientziatan larri nabile eta bere laguntza ondo. Hala da, anje, horregatik zu Martinekin. Martinekin? Ederki aurrak, gainerako bikoteak egin ditzagon. Badakitze. Ez zitzaizun kabia hartzea bururatuko, ez da? Honekin baietz 10 puntu eskurak. Kabiak entzen badiozu, txoria hotzak hilko da ordea. Martin, arbolan gora igo behar. Kabia ez hartzeko, Martin! Zuk hartzeko asmoa baduzu, berandu zabiltza ikazkin. Aizu, Martin txotxolo, kabi hori bakian usteko esan dizut! Ba, ze uste duzu, basoa zurea dela, ala? Ibeia harrapatu dute, pa. Ez da gitigeria ez duako emorro horri! Ez ditut gehiago! Txiko hor, heldu idazu eskua! Heldu! Kontu! Kotegiko nautu! Ema idazu eskua! Ema idazu! Natu bat egin! Zea izela orain azkan ezazun! Apa, Martin, salbatu egin duzu! Zer gertatu da hemen? Zer esan dereño? Ongi altzaude, Anje. Utzi pakean. Anje, mesedez, ez zaitez horren arroa izan, eskerrak eman beharko zenizkioke Martini? Zer? Jakina ba, bizia salbatu dizu. Ta zuzeote dakizu. Garbi asko ikusi dut uretatik nola atera zaituen. Lasai, ez du inolako garrantzirik. Zuk uretatik atera nauzula, negar zotinkari zinen laguntza esketa. Erortzerakoan buruan kolpe hartu duela uste dut eta... Zer? Dena ondo gogoan du. Zergatik ez duzu kabiarena kontatzen? Zer kabi? Ongi da, enuen kontatzeko asmorik, baina ala nahi baduzu. Ara, handiek, kabiak endu nahi zion txori bati. Nik behin da berriz esan diote zetz eta ezetz, baina zuzenean arbolara igo, torduan irristegin eta erori da ibaira. Gezurra galanta, asmatzen ari da. Beno, egia esan ez da asmaketa. Hori segertatu zen, baina aurrez nik esan nion berari, ez berak niri. Eta... Mesedez, ustazu Anje, nire ustez nahikoa entzun dugu jada. Martin, zure ausardia zozo arro gaude denok. Ez da aurrak? Mari, zuk ez duzu basinistuko. Mesedez, Anje, ez duzu zertan gezurretan jarraitu beharrik ezin da beti onena izan. Zorionak, Martin! Gure oleitzero. Ederki aurrak, bide batez inork ikusi aldu Anje. Ibaikoaz geroztik ez da eskolara etorri. Eta gogoratu, badakizue gaizki idatzitako gutunek aserre ipintzen dutela olentzero. Kontuz idatzi gero. Jainko maitea, Daniel, bizikleta esez idatzi duzu. Alperrik zabiltza, bizikleta niri ekarriko dit. Ea, beste bat ere, oparia gainezka. Beno, egia esan lan pixka bat egitea mesedegarri da gorputza epeltzeko sikiera. Por zirto, gogoan dut urte hartan sekula ez bezalako hotza egin zuela. Eta jakina, herritarrak denak ospozik zeuden berogailu elektriko berri haiekin.
Hau ezinezkoa da. Ez, oraindik ez diogu lagundu behar. Bai, zute txarra. Zertan dabil Martin zure bizikletarekin? Olentzerok ez dio berari ekarri, gogaikarri jarri zaite eta utzi egin diot. Iristaka dabil. Ez ditikatzik ekarri. Bai ikatzakulkara ederra. Ze ekarri dizu Olentzerok, Anje? Olentzerok? Ba, egia esan txondorrarekin lanpetu egibili naiz oparietan pentsatzeko. Ikuste alduzue ordea, zakuka da ikatz puska hau lortu dut. Ze, ikatza atera zitekeen, bai ala ez. Ikatza berak atera duela sinestarazi diet denei. Gainerako umeak engainatu ditu, Olentzero gutxietxi eta mini gehien ematen didana, gezurra esan du. Nuenik horrelakorik espero, Anjeren gandik. Bai, don Fernando, larritzen hasi naiz, hotzan diegia egiten du. Da zea xola dio, hotza bada, are hobeto. Etxeak epeleta goxe egotea da garrantzitsua nik aurreikusi bezala. Hauxe da aurrera bidea, alkate jauna. Ba, nik ez dakit zer esan urteetan ez dugu honen besteko hotzik ezagutu. Ba, ez idaztu txorakeriarik esan, eta orain nazazu gauza ugari egin behar dut eta ministeritzara idatzi bat igorri behar dieten esmakizuna aurpegiratzeko. Don Fernando, Anjek sekulako zakuka da ikatz eskuratu du. Honegin diezaiola ba beharko duta, hotz handia egiten du eta berogailu elektrikorik gabe. Ba, zure alaba Mari pozpozik dago. Pozik zerekin baina? Ikatzarekin jolasten hasi da eta narratz eginda bukatu du. Ikusiko duzu, bai etxera atzeko atetik sartu zuke zarrapatzeko. Mari, baina zer zabiltza? Funtzionatuko ez dute ba, ibaia izoztu eginda ura ez da bile eta horrexegatik ez dago korronte elektrikorik. Baina, zuk sekula ez zenigun esan hau gertaz zitekenik. Baina ze demontre nahi duzu azaltzea, zera ura korritzen ez badu korronterik ez dagoela, hitzak berak esaten duta. Duda, zalantzak dituela, garai ederrean, ikusi nire belarriak, izoztuta dauzkat. Bestela ere ez dituzuzuk belarriak askorako erabiltzen. Jesus, eta zer egin behar dugu orain? Etxeak gelatzen ari dira, berogailuak ez dabiltza, eta inorkeztu ez segurrez ikatzik. Haizu, nik aurrez esan nuen hau asmakizun bat zela, eta asmakizunak frogatu egin behar izaten direla, eta honek ez du utxe egin. Ez, hemen nabarmen ibaiak utxe egin du, izoztu egin baita. Egoera oso larria da, basora joan beharko genuke Urbila. Bai, garai ederrean. Iriko osabaizebeko paritu dizkidat. Jokatuko nuke aranguztian inork ez dituela honelako patin dotoreak. Banoa! Ez kaixo, Mari! Ikusi dituzu nire patinak? Bizkorrena naiz! Ez dizu inbiriarik ematen ikazki! Lagundu! Norbaitek ez dizu mesedez! Ez dakitik egiten! Anje salbatu zenuen da ibaira erori zenean? Lagundu! Ito egingo naiz! Ea, Martin, zergatik ez duzu orain zeure burua salbatzen? Ea, esan denon! Atiran ezazu, Anje! Galderan izan zen, ni erori nintzen ibaira eta Anjek salbatu ninduen!
Aguro, Martin, aldatu erropa hoiek, blai eginda zaudeta. Sendagilearen semea izanagatik, ez zara gaixotzetik libratuko. Zuk ere baduzu aldatzeko premia, ala ikaskinek ez duzu eotzik sentitzen. Baina zer gertatu da hemen? Ai, don Fernando, zer egin behar dugu? Hotza gero eta gordinagoa da. Ezin dugu otordurik berotu eta aitonamona batzuk gaixotzen hasiak dira. Atzo nik zua piztu nuen. Ordu pare baterako egurra baino enuen ordea. Ta orain zer. Ideia bat bururatu zait, zergatik ez diogu Angeri ikatza eskatzen. Zuen seme alabek ez aldizuete esan. Antzek zakukada ikatzatera omen zuen txondorretik. Bai horixe, egia da, nik neuk ikusi nuen zure alaba Mari, narratx egin da aurreko batean. Ez da pentsatu ere, nire lanik onena, nire asmakizuna baztertu aldi bateko hotz bolada honegatik, ipaia ez da nego osoan izoztuta egongo. Gainera, nire zentralak ezin izan badu, ze uste duzue, zakukada bat ikaz lortu duen aurrak lortuko duela herri osoa epeltzea. Gutiko horretaz gehiago fidatzen naiz gizonaren baino. Aizue, ez dakitze pasaden, baina ni naiz erruduna. Lasai, laguntza eske gatoz, Antxe. Nire laguntza eske? Zentrala ez dabil, eta inork ez daukagu ez segurrez ikatzik, zuk ez beste inor gazte. Ikatz gehiago egin beharko duzu. Aitonamona asko ondo ezik daude, eta euskalo otzoldi honek noiz arte iraungo duen. Bai, ederki, baina ni... Badakitze pentsatzen duzun eta arrazoi duzu. Inork ez genuen zure aitonaren alde egin, orain aldiz herriak behar zaitu. Aitona, konprenituko zuen. Ondo da. Eta orain zer ez dakitikatza egiten, bua, zergatik ezote dietegia esan. Nire ustez handiak ez du asmatuko. Animo bat! Hauxe falta genuen, Martin, ez zazu zer esan. Izugarri sentitzen du. Zer esan duzu? Izugarri sentitzen dudala esan dut, barkamena eskatzera etorri nahi izan je. Hau ez ustekoa zu barkamen eske. Gainera, jakizu inolako laguntzarik behar baduzu, ni pres nauzula edo zertarako. Laguntza beharrean banago, ba. Ez dut uste ordea zuk ezer egin aldezakezunik. Sekulakoan kasartzea egin dut, katramila ederrean sartu naiz arroputza izateagatik. Inor arroputza izan bada, ni naiz horretan maisu. Tira ba, lagunak orduan, Antje. Bai, lagunak. Agur. Griselu hori, basoko lagunarena da, ikaskin jauna! Aizu, egon! Hontza data! Arte demonio hauek. Hemen! Nola demontre topatu nauzu? Griseluaren argiagatik. Gero hitze ingo diagu gubiok, ta zer behar duzu gaztetxo? Ba, txondorrarekin nabil. Ja, zakukara ikazpolita atera zenuela entzun dupa. Bai, beno, gauza da, herrian jendeak gaixotzen hasi dela, eta txondor bat egiteko eskatu didate. Ederki, egizu ba? Zu ikazkina zara, lagundu. Txondorra egiten laguntzeko diozu, eta zer dela ta lagundu behar zaitut nik, Ba, aitonaren lagun mina zinelako, ez dala? Egia da lagun mina ginen, bai. Zuk ez duzu nire laguntzari behar ordea, ikatza egiten bai baitakizu. Tira, segizu, etxera itzul zaitez elurrak bidea eskutatu baino lehen txikito. Ez ba, badakizu ezin diodala lagundu. Eskertxarreko zikoitzalena! Lasai, don Fernando, hotza eta gosearen ondorioa baino ez da. Beraien aldein beste eta gero, elurtea baretzean bagoa zementik betiko! Zer gertatu da hemen, Antoni? Badakizu, Anje, herrikoak aserre xamar daude don Fernandorekin. Ba, nik aste honetan, ezin egingo dizuten kargurik, txondorrean lanean nabileta. Ez zaitez kezkatu ez dago partitzeko ezerreta, zuk segizu txondorrarekin. Ikatza egitea lortzen baduzu, herria salbatuko duzu, eta hori da orain garrantzizkoena.
Kaixo, Anje, txondor bat egiten ari zara guztiontzat. Ea lortzen duzun, oso harronago zutaz. Banabil, baina ez dakit ongi irtengo den. Irtengo ez da ongi, aurrekoan lortu zenuen animo. Aitak ez du uste lortuko duzunik, ni ordea erabat komentzituta nago. Eta orain banoa, agur. Hau alda zure txondorra. Bai, hauxe da txondorra. Ez du oso itxura katolikorik. Badakit, izan ere Ba, nik ni oso kerrespanago bat egin omen zenuen. Herri guztiari sinestarazi nion ikatzanik lortutakoa zela. Egia etzela esan nahi duzu? Ez pa, olentzeroren oparia izan zen eta gezurra esan nien. Orain denak nire ikatzaren zai daude, baina ez dut uste gauza izango. Lezioa ikasi duzu behintzat, gezurrak ez dakarrela gauza honik alegia. Eta orain ze asmo duzu. Ez dakit, aitona hemen banu, txondorra egiteko gauza izango nintzateke. Aitonak ez zitzun sekula ametituko, herritar guztiak gezurrarekin horrela engainatzea. Gizon zintzoa zen zure aitona. Badakit, baina orain txondorra altxatzen lagunduko zidan. Ez, inork ezin zaitu lagundu, zu konpondu beharreko hauzia da. Izatekotan, olentzerori idatzi eta barkamena eskazi niezaioke, benetan damututa bazaude, akaso irten bideren bat topatuko du. Agur ba, sorte hon. Barkatu, baina denbora gehiago behar du. Ezin dugu gehiago itxaron ordea. Orduak pasa, la jendea gaixotzen ari da herrian. Ez dugu berotzeko aukerarik, ez da otorduak prestatzeko ere. Esan ez zalduzu amaitu, seme? Ez du txondorra amaituta ez dut amaituko. Sekula ez baitu txondorrik egin. Ikatzakuka da olentzeroko paritu zidan. Egurra nahi baduzue. Zer diozu, txikito? Sekula santan ikusi dudan txondori bikainena data. Ume bukizu abarjolea zara gero, ia sinestu nizun. Barkamena eskatu nahi dizut. Inongo unibertsitatean ikasi ezin daiteken lezioa erakutsi didazu. Zorionak, herria salbatzea lortu duzu. Aizu, Don Fernando, zaude! Don Fernando, turizaku hau eta hartzazuzuk ere beharraina ikat. Ezin dut onartu. Tira, hartzeko ba! Nire aitonak herriko etxe guztiak berotzeko ikatza egingo zuken. Etxe guztiak, baita zurea ere. Hora gure ikaskin txikia! Eta halaxe ezagutu nuen Anje. Badakizue, inoiz mendian zabiltzatela txondor zaharren bat topatzen baduzue, arretaz begiratu. Agian inguruan kriseiluren bat edota ontzen bat ikusiko duzue eganda. Haizue, gainera oraindik ez dizueten burua aurkeztu. Ni olentzero naiz. Beno, abiatu gaitezen. Gaur gauean makina bat opari banatu behar dituguta. Arre, astotxo! Bai, gabon gaua da! Gabon gaua! Bide bat aukeratu eta jarraitu neure gogo jabeti ongitu zaindu norberarengan norberak akintzen baitu norberak bere bidea errespetatu
Bidean pasa ditut, hainbat zalantza, baina beti jakin dut, nire norantza, bereizten ditut lorea, eta arantza, nik mugitzen dut nire. Aize horratza, argi nirekiko, argi lagunekiko, ez da laino beltzik.